Ez pentsatun ni pozik nago, pozik naiz ez den niretik. Bizitzan lehen aldiz baina nago puntutan zure aurretik. Ane lasai naiz gure pelotak frontoian ez diran sartzen. Partidu erdira arte jardun behar du frontoia ineuria. Bitartean ni harrituta ta urdurin nabil jartzen. Bizitzan lehen aldiz ari bainaiz bergarar bat animatzen. Baina etxan izek bibotekin jaso ditu diru grabe. Hemen pareja bakoitzaren zat lege desberdinak daude. Naizan pilotako oraino goda, lehen alako kolpe txarra, zurentzako dituzula zen julian antzu olara. Antzu olarrak beraz Palerdin kuadrilako ezagunak. Neri gehiago iruditzen zaizkin Mikel.